hori gramatikak edo orokorrean gramatikek adar asko izaten dituzte, eta adar horietako bat bada bigarren hezkuntzarena ere. Bai ikasle, bai irakasle, eta adar hori gainera kopuruz, nahiko zabala da, urtero milaka gazte pasatzen direlako. Kontuen izan behar, gramatika, gurea bezalako gramatika batek, zer nolako eragina izan lezake bigarren hezkuntzaren mundu horretan. Jakina da, zeharkako eragina bakarrik du, gazte horiek ezin dira horrelako gramatika liburuak irakurtzen aritu, testu liburuen bidez jasoko dute horko nozioen berri. Eta kontuen izan behar da baita ere, pixka bat testu ingurua mugatzeko, hizkuntza eta literaturaren didaktika edo pedagogia ere uztartzen dela hor, eta zientzia bakoitzari bere alorra utzi behartzaio, eta ziurrenera ez dela euskarako edo gaztelaniako edo frantseseko klaseak ez direla gramatika klaseak bakarrik. Beste gauza asko ere badirela. Horiek horrela izanik. Adin horiek izaten dira, gure gaztetxoek, lehendabiziko gramatika nozioak identifikatu eta ezagutzen dituztenak. Kategoria desberdinak, izena, aditza, adverbioa, adjetiboa, determinatzaileak. Aditzaren inguruko goraberak, aditzaren denborak, modua, subjuntiboa, baldintzazkoak. Hor ikusten dituzte baita ere lehendabiziko analisi sintaktikoak, subjektua, predikatuaren barneko elementuak eta beste. Baita perpaus nagusiak, mendeko perpausak, mendeko perpaus motak. Hori izaten da, askorentzat, guztientzat lehendabiziko urratsa, eta askorentzat bizitzan zehar izango duten urrats bakarra. Gehiago ere ez dute ukituko eta. Horrelakoen berri, testu liburuen bidez jasotzen dute gure gazteek. Eta begirada bat emango bagenio, azken 40 urte hauetako euskarazko testu liburuei, adin horretako ikasleentzako sortu diren testu liburuei, ohartuko ginake hasiera batean gramatikari buruzko informazioari dagokionez, hasiera batean askotan ikusten ziren esku desberdinak bezala testu liburu horietan, nolabait aditua zirenen eskue ikusten zan edo Patxi Goenak argitaratu zuen gramatika bideetan ere hasierako liburu horietako batzuetan islatzen zen, baina behin eglu etorri zenean, 84-85 aurrera, garbi ikusten da eskoletako testu liburu horietan gramatika informazioa erreferentzia eglu dela. Eglu bat, bereziki eglu bateko sailkapenak, terminologia, hitz egiteko era guztiz datu ziren gramatika liburuetan. Eglu bi behar bada gutxiago aipatzen diren kontzeptuetako batzu pixka bat konplikatuagoak direlako eta askotan praktikotasunaren bidetik aditzen taulak eta horrelako gauzetara jotzen delako. Eglu 3 lokailuena gutxiago, eglu 4 juntadurarenean, naiz eta laburki, hor badaude zenbait termino ere orduan zabaldu zirenak, hemendiozko juntadura hautakaria, aurkaritzako juntadura, lehen beste era batera azaldu zirenak. Eta liburu hauei, testu liburu hauei begirada bat emanez, ohartuko gara normalean, behintzat gehienetan, handik aurrerakoek, menderakuntzari buruzkoek, zatika eta espazioan 2-4 urteko tartearekin eman zirelarik, askoz gehiago kosta dela menderakuntzari buruz eglu horietan azaldu direnak testu liburu horietan islatzen. Eta orduan, behar nahita ez, azaltzen dira askotan, pixka bat oso ikuspegi partzial modukoak edo. Behintzat, nabarmena da erreferentetzat eglu hartu zela, eta gure esperantza aurrera begira, berriro ere erreferentetzat hemen daukagun, hemen aurkezten ari garen liburu edo lan hau hartuko dela erreferentetzat. Eta gauzak horrela, eta testu inguru horretan, galdera zen, zer ekarpen egin lezake, bigarren hezkuntzara gu hemen aurkezten ari garen liburu honek. Bigarren hezkuntzarako garrantzitsuena dena izaten dira oinarrizko nozioak, sailkapenak, terminologiak, horrelako gauzak. Orduan, nik uste dut, orain kontatzera noana, aurretik, goizean eta aurretik egon direnek gutxi gora bera kontatu dutela. Zer dakar berri edo zer ekarpen egiten ditu. Alderdi batetik, eglu urrutiena dauden eglu horiek, eglu bat eta eglu 2, gaur egunera egokitu dira.
Eta oroar osatu ere bai, zenbait kontzeptu egokitu horretan, terminologia egokitzapena daude, eta aipatu dituzue, horietako zenbait, deklinabidea atzizki alderdi batera uztea, posposizioa sartzea, eta beste hainbat, aditzen ingurukoak, eta beste. Hor, gu geu konturatzen ginen, horretan ari ginelarik, aldaketak inori ez zaizkigu gustatzen, eta era batera ohituta gaudelarik horko ohitura hori aldatzea kosta egiten da, baina momentu ero izan dugu eragin soziala, guk aipatzen genituen, termino berriren sartu behar baldin bagenuen, eragin soziala izan lezakela, eta nik uste du sartu ditugula, nahita ez aldatu beharreko ikusten genituenak. Bereziki, edukiarekin edo kontzeptu batekin lotura zutenak sartu izan ditugula. Eta une batean izaten da, aurrera begira, ezin dugu orain arte bezala kontatu, ezin dugu ez dakit zer termino erabili, aurrera begirako apustu bezala beste termino batzuk daude erabili beharrak. Gazteentzat ez da arazo, haientzako guztia da berria. Guretzat, adin badugunontzat, pixkat zailago izaten da. Bestalde, terminologiaz gain, sailkapenak. Sailkapenak ere edozein zientziatan garrantzitsuak izaten dira errealitate baten berri emateko. Azkenean, sailkapenen bidez, baliabide boteretsua dira, azkenean sailkapenen bidez ezaugarri batzuen araberako multzokatzeak eskaintzen zaizkio irakurleari, eta baina sailkapenak egiten ari judan edonork, badaki batzutan zenbait elementu toki batean jarri, bestean jarri, hor arazoak izaten direla eta gure artean ere eztabaidak izan dira. Horregatik, sailkapenetako batzuk, goizean aipatu den bezala, pixka bat ukitu dira, adibidez, determinatzaileena. Edo aditzari dagokionez, garai bateko iragan gaitz, pixka bat ukitu da. Edo aditzaren sailkapen semantikoak ere egin dira, aurretik Mirenek aipatu duen bezala. Bestalde, baita ere, pixka bat menderakuntzari dagokionez, mendeko perpausetan. Oraingo honetan guztia batera aurkezten da. Ez da lehenago bezala mendeko perpaus jokatuak bat, mendeko perpaus jokatuak bi, perpaus jokatu gabeak. Ez, guztia batera. Eta hor, gramatika batzuetan ikuspegi partzial xamarrak, gramatika batzuetan ez, testuliburu batzuetan ikuspegi partzial xamarrak eta azaltzen dira, eta ulertzekoa da neurri batean ere. Oraingoan, nolabait esateko, goizean ere aipatu da, perpaus osagarriak. Perpaus osagarriak, jokatuak eta jokatu gabeak guztiak sistema bateratu batean aurkeztu dira. Eta iruditzen zaigu horrek, bai irakurlei eta baita testuliburuak egiten dituztenei ere erraztasunak emango dizkiela. Baita ere, morfologiaren inguruko goraberak testu lan berean azaltzen dira. Lehenago, LEF batzordearen liburuki edo publikazio desberdinetan zeuden. Une honetan, batera emateak erraztu egingo du gazteentzako testuliburuak egiten dituzten nahintzat. Nola behi esateko, laburtuz, kontuen izanik erreferente bat izan nahiko lukela, saiatu gara egokitzen eta pixka bat errazten ere bai. Egokitu, eguneratu eta guztia batera biltzen. Eta bigarren hezkuntzari dagokionez, bigarren alor handi bat irakasleak izan daitezke. Bigarren hezkuntzako irakasleak. Zer ekarpen egingo die? Aurretik aipatutako kontzeptuak dira, ia guztiak ere. Alderdi batetik, irakasleak dira gero ikaslei esplikazioak emango dizkietenak, eta hizkuntzako egituren deskribapen gaurkotuagoak, ikuspegi globalagotik, osoagoak, eta gure ustez, hobeak edo, egin dira. Hor, bereziki sakondu diren gauzak, goizean Pelok berak aipatu ditu. Sailkapen batzuk, aditzaren ingurukoak, hitzordena ere bai, gure artean, beste publikazio eta eztabaida ekarri dituenak. Edo bigarren mailako predikazioa, moduzko perpausak eta beste zenbait gauza lehenago oso gutxi aipatzen zirenak. Hor oso kuriosoa gertatu da, Pelok aipatu du bereziki zertan sakontzen den honetan, eta Ignacio Boskek aipatu du, oraingo gramatika honek aurrekoarekiko zer puntutan sakontzen zuen, eta biek nahiko bat zetozen. Eta nik neuk ere apuntatutan neuzkan gutxi gora bera berdintsuak ziren. Bigarren ekarpen bat osoa guztia batera izatea. Lehen aipatua, baina garrantzitsua da. Garrantzitsua da oso gutxi izango direlako
Euskaltzaindiaren eglu hauetan liburuki guztiak dituztenak. 27 urtean zehar edatu delako. Erraza da batek lehendabiziko, adin batekoa baldin bada lehendabiziko erosi du, bigarrena erosi du, baina tartean galdu da, tarteka aurkitzen du liburutegi bateko, liburu denda bateko estanteria liburua, baina ez du oso ondo kokatzen, erosten du, edo ez du erosten. Gazteago direnek, zaharragoak ezin eduki. Alderdi hortatik, iruditzen zait, guztia aldi berean ematea, irakasleek eta orokorrean hizkuntzaren inguruko profesionalek gustura hartuko duten gauza bat izango dela. Eta hirugarren, baita ere irakasleei eta lagunduko die, lehenago Mirenek aipatu duena, gauzak zertan diren une honetan euskalgintzaren eta euskal ikerketen munduan. Azkeneko 30 urte hauetan, ikerketatxoak, tesiak, artikuluak, asko egin dira. Eta normalean, ez dira hain eskuragarri ere izaten horiek guztiak, eta hoien jarraipena egitea ere oso zaila izaten da. Baina badira desente, saiatu gara lan honetan horiek nolabait gizarteratzen eta biltzen. Adibide bat jartzeko, lehenago Peilok aipatu du. Bada gure lan honetan omeni buruzko 3 orrialde dira. Eta omeni buruzko, berandu etorri omen naiz. Omeni buruzko horietan daude atzean bibliografian aipatuta, erdia aipatuta, tesi bat, dago Ricardo Etxeparek askun argitaratutako artikulu bat, badago beste bat Gogoa aldizkarian argitaratutakoa, biak ere pixka bat ikuspegi desberdinetakoa direlarik, badago Research in Language aldizkarian egindako bat, eta badago Language aldizkarian egindako bat. Guztiak ere bat kenduta 30 orrialde ingurukoak. Irakasle arruntak ezin du horren jarraipenik egin. Eta honek, saiatu gara honekin, nolabiteko bilketa lan bat egiten, lan espezializatuak gizarteratzen, eta irakurle ez espezializatuari hurbiltzen eta errazten. Eta irakaslei bezalaxe, nik esango nuke, zehar bidez euskararen inguruko afizioa, arreta, gogoa duten beste euskaltzale askori.